Otsailaren 13an, urteko lehenengo ibilaldiarekin hasi ginen Goierriko mendizale beteranoak. Dotore agertu zitzaigun Ezkorizko urtegia. Baiotza eta ugela, heriotzaren doluge. Paisaiaz gozatzeaz gain, kurriloak ikusteko eta entzuteko aukera izan genuen. Goibela, amaken du digute jaiotzen ari ginela. Gero diote gure etxea ere ez dela, gurean dugu gau bela, gaua bezain egun goibela. Tarte batzuetan komeritan ibili ginen. Lokatza handia zegoen, baina minik hartu gabe. Gure kondairaren zama, haize arrotz batek darama. Ilundain, Idoate, Urrotz herrietatik igaro ondoren, bilabetan bukaera eman genion ibilaldiari. Haizer